Hilaren bian kandelario, bostean Santa Agera. Usarilua galdu ez dedin, kantari gatoz atera. Gu entzuteko ikusten dugu, hain postura egokian. Bertsoak doble kantatu bihar, soinurik ez dan tokian. Hilaren bian kandelario, bostean Santa Agera. Usarilua galdu ez dedin, kantari gatoz atera. Ai behin bertsotan horrexegatik, hasiak izan ginen gu. Esaten da hau diruarekin ezin leikela ordaindu. Hilaren bian kandelario, bostean Santa Agera. Usarilua galdu ez dedin, kantari gatoz atera. Bueno, Santa Agera guretzako urte askotako historia bat da. Nire personalki umetatik eskolatik hasitakoa da, baina geroztik eta azkeneko berrogeita urteotan ohitura izan duguna. Ez da guk asmatuko jakina. Zaharren aldetik ezagututakoa da, eta guk jarraitzen dugu, besterik gabe ohitura bat da. Maite dugu ohitura, maite ditugu bertsoak eta maite ditugu obrak. Baina gaz bat kontatu nahi nuke. Nik oso gaztegin izala, zestuen ezagutu nuen Uztapide bertsoa. Eta bazan orduan ohitura bat oin galduta dagoena, eta okar espanago urte hartan alkate zion Don Jesus Alegre. Haren emaztea Ageda zen. Eta bazan ohitura bat Santazkeko garai hartan baimen eskatu behar izaten zen eskian egiteko. Eta orduan alkatean egote zen. Uztapide azkarra zen. Eta tiro bat egin bitxori bota zion. Horrela, alkatea baimena eskatu zion eskian egiteko, eta hau batez, aprobetxatu bere emaztea Ageda zanez, zorionak emateko. Hori gogoan da. Eta horregatik eta beste arrazoi asko batikan, nik Santa Ageda oso maitea. Oraindik ere oroitzen gera, ala nahi da erakutsi. Ohitura txarrak uzten zaila da, honei behartzaile utzi. Uste da laugarren urtia dela. Lehenko urtia da garitan inagarri izan duen. Eta hauten garik ezin izan dut hori mina hartu dulako, eta horretik berez milian dituzako eta berten milian. Egun politia, goizetik hasi, zela behatzeterri galdea, aurrena baserri. Hori izan da azkenean politian honetzako, estimoi gehienaren baserritan hartzeko eta hango amonatxo eta artete genean, agien zale uste pozgarria izaten da zaizai gertean. Hori bazkaitan da, bestela juntatu zeinak jendiak juntatu, piskat ezain gaztiakin da haien kontua gaitu eta saltza politia, nire gustatzen egintza. Lehenago ere ezagundetik, auzontako ibilera, nagusi jauna ate ondoan, da txapelduna gainera. Hainbeste urte pasatakeo jakineko personak mugitzen gara, jakineko ohitura da, maite dugu, eta urtean pare bat bilera egiten ditugu, eta gero, bai, pare bat azte lehenagotik azten gara, zein koprari, zein izen gotekea, gero zeu bat dagoen, baina, ez du lan gehiagin bai. Gaina morea gatea, bai, normalian, gurekin jutean, heldu horiko jarri ditue, baserrian berriak eta orduan bertako izenak eta esan dizkigu ez, pasadon, pixkat, ari hori tiratzeko dugu, bai, azkenean gaia beti ateatzea eta geopelio egotea erlokoakin handiak izaten zenbat kopla gotea gero baserrian gaitzia. Azkenean beti baserrien buruko, gaur egizian beti txakur kontua, iza, baserriko nagusile eta kontu batzen duta, bertako handria eta bai hori, egun honezan aurrena eta hortik aurrea baserrian inguruko kontu hori bezartu. Gu etortzeko ginala jakin eta siestan goguan, bada ez bada ni jarria naiz nagusiaren ondoan. Hilaren bian kandelario, bostean Santa Agera. Usarilua galdu ez dedin, kantari gatoz atera. Aizu maisua hasi beharko da, honi lezio ematen,
Eman ezean zail izaten da, zakua ondo betetzen. Bilaren biak Por favor, eta matematik inguru izan dira talde berdin zu ganitzala. Eta, bueno, gure errelua eskatzeko baimen izango dugu. Nola esaten beraz, antela virtu de pedir, guk eskatzen dugu errelua bat, eta zuen gaztea zerte, eta zuen zeitzen dizu. Baserri munduan, abertso munduan, pixka sartu nahi luken antzatu aukera politia dela, eta gero politia dela guztua eguntzen gala, eta hoxe ez, zarran kontua gaitu ez da beti bezizu berdia ikasteko aukera politia dela, eta egun pasa ez zilo dira, duentzak osatzen dela. Kandelario, bostean saltak eta Ursanilua galdu ez dedik